Egon zara gizonen esanetara, mendez mende beti esklabu gizonezkoen jostailu. Eraso sexista ugari edo non gertatzen ari, beti ere biktima bera, beti ere emakumea. Izutik arro gizarte, matxistak dira unartean, beldurrik ezean, segizan bide berean. Zutik arro gizarte, matxistak dira unartean, beldurrik ezean, segizan bide berean. Lanpostuan ta soldatan sexua baldintza data, emakumea izanik galduta zaude jadanik. Baina orain duzu aukera, altxa eta segi aurrera, denok